Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaur kontan Leitzera etorri ga, Leitzeko txistularikin kontu batzuk iteko. Ia zer daukean kontatzeko ba. Goazen! Zendekin gaude, Leitzeko txistularik izena duzu ez da, badauke taldek izena? Leitzeko txistularik. Leitzeko txistularik da talden izena? Eta noiz hasi zineten, gutxi gora bera? Talde bezala? Talde bezala zuek, edo ez dakit nola izan den oin arteko joera? Nik uste dut talde beti izan du die Leitzen txistularik, beti izan du die. Orduan, ni nire kasun adibidez, ni oso umetan hasi nintzen txistuei jotzen, hemengo apez baten batek erakutsita, Don Miguel Sagasetak, eta, bueno, gero dantza taldea sortu zenen, nik hor 15 urte buelta edo izanen itun, eta, bueno, dantzarin arrimon eta pixko eta sinitzen kalera eta ateratzen gehiago, eta adin hortan, ja, bazeuden Leitzeko txistularik, ni aita elkartu nintzen, eta gaur arte, hoxe da, bide luzea eta urte mordo bat. Eta horren hasi zinen hemen apezatek erakusten zuen herritarrai txistua? Herritarrai guztiren, nahi zuen nahi, doaini gainea, asten bitan ontxe gela horta etortzen ginen udaletxera eta berakin ikasi ginen. Eta 34. urten ikuste dut, bai, argazki baten arabera, ata nintzen lehenbiziko aldiz nirian nahiotzea, herrire. Eta hortik aurrera ja gaur arte, oso bide luzea esan bezala. Eta erakusten dizuen partiturak irakurtzen eta solfeoa eta... Bai, bueno, egia da gehientsunak ja pixko bat irakurtzen ginula, zeo zer baginekin solfeo oinarrizko pixko bat baginekin. Eta gehien bat kantari eitzen zen gurekin batera solfeatzen, eta hemengo piezak, pasakailek, jotak, porrusaldak, eta benga, hemengo reporterioa erki ikasi ginen. Nik uste esanbarra daun gauzetako bat dela, ez dela taldea zuek sortu duzuena baizik eta zuek baino lehenagotik, eta seguraskiri urte mordoixka bat lehenagotik martxan zion zerbaitekin seitu duzuela zuek, ez da? Hori da. Lehendik, garai baten, Angel ziztulari, Angel Alduntzin zena, bera, talde bezala nahiko bakarrik jotzen zuen askotan, laun pare bat edo izaten zituen, baina beti, hiruzpalau laun beti izaten ziren. Urtek zubiak egin dozu bekio, aspaldiko kontu da hori. Eta gero urten poderioan gu atxuga inkorporatzen esan dezagun, ez? Baina Leitzeko txistularik beti izan du die. Eta Jose Luis, badakizu esaten, noiztiken izautzen dozonzuk txistulari taldea Leitzen? Taldea, txistulari taldea bello txistularik, Leitzeko txistularik. Txistularik, bale, egia da, bai.
Bere, bai, Pilatxok esan duen bezala, beti izan du da hemen txistulari bato beste. Angel Aldutzin aipatu du, Angel Aldutzin dituzen kasik 50 urte hemen bera txistulari nolabait ofiziala edo izaten ez. Eta batzuta laguntzen zioan Jose Harri Bilagak, gero denbora askoan lagundu zion Eskubik. Eta, Angel ja badie berrogeita piko urte hiltzela, 45 urte hiltzela. Eta badaki bitere bere aurretik baziela beste txistularik, sonatu izatetzen Ebaristo txistularie, Bastain, badaki lehenatik baziela txistularik, beti izan dut txistularik, eta gero Angelekin Eskubi, por ejemplo, gu bilo zartxegoa zen, eta Eskubi hasi zenen, gaztetan txistu ikasi, berakin ikasi zu, da berakin hasi zen, gero hasi egiten beste kuadrile bat, beste batzun artean ni, eta pixkanaka nire gaztetan partidurik gabe guk belarriz ikasi gitun, eta belarriz joaz, sartu ginen talde ez, beraiekin jotzek ginen, dianak, ez dakiz zer, kale jirak, pixkanaka, dantzarekin ebai, garai hartan dantza taldea bat zegoen ingurutxo bakarretin zuna, eta ingurutxo jotzek ginen, eta hola. Eta gero, Don Miguel Apeza etorri zenen, eta harrekin txistulari gazte mordoska bat hasi zen berriz, eta ahi guztietatik, Pilartxo gelditu zen, eta gero nagusitu zen. Porque dantzari taldekin bera hasi zen Jota Fuego, dantzari gordun ja berritu zien, errepertorio berriekin hasi zien, eta bat beste, eta gero ni engantzatu nintzen edo engantzatu negoan, ez dakit zer esan, ni hasi nintzen eta bera izan du da beti nola bate zuzendari ez, eta gutxura bera noiz, dantzarikin hasi zinetela ja hola pixkoat formalago edo? 80. Ni zurekin hasi nintzen 88, 80, da zu 80... Ni 80 hortzen, inguru hartan. Ondela urte asko. Eta gero ondoren, etorri die, Leire bezalako gaztegia. Hoi da, gaur egungo taldea zeinek osatzen duzu? Ze adintartea hango da pentsatzen kristona? Zarrenak gu izangoa, Sorore gure gare egoa da. Eskubi zer gurekin ondela gutxi urte ibili zera, ondela 5 urte hiltzen. Eta gero gaztek, han Leire eta Eki, Jon, Bizkoat. Hortxe eka, orduan taldea. Biltzen ga, batzutan biltzen ga 5 txistulari, batzutan 6. Eta esango zinukea ikasi duzuela, ez dakite, badaukela filosofi konkretu bat edo funtzionatzeko modu konkretu bat. Pentsatzen dute, azkenen herri guztietako ohitura da ez, herritako txistularik elkartzea, festa da honen, herrin zerbait da honen jotzeko. Baina, hori bai herri bakoitzeko ikiko do bere funtzionatzeko modua, azkenen zuek nola antolatzen zaten arabera ez? Nik uste hemen nola batxeko bi motatako zeak izan dugu bat, kalez-kalekoa. Gu gehien bat, hasieratik hala izan dugu. Dianak jo, kalez-kale ibili, kale animatzen nola bat esateko, hori izan duak gehien bat. Kalez-kale, plazan, hori leheno ez dokumentatu, baina hori dela 10 urte arte edo halako zerbait, edo 8 urte arte, plazan, igandero bazegoan txiste, bazen txistulari batzuk agindamentukin hartzen zuenak zea hori, konpromiso hori, eta gero ja deustar geldiu zen, galdu zen. Galditzen. Baina hori, eta orduan kale giroa. Eta gero, beste alde batetik, guantela urte desientea beteren dokumentatu dugun bezala, aurrerako dantzari taldekin, urtero baita ere saiakera desiente egiten dugu. Eta horta joanga pixkanaka, oan gazte geldu die, gero eta hobeki moldatzen edo nago, jo beki asko ze, eta, buelta aldu horta, gehien bat gauz horik. Eta gero, herrin deitzen gatuen gauz uzitara. Berdin dio boda baten, berdin dio funeral askotan joitzan dugu, berdin dio elizen, berdin dio manifestazio baten, berdin dio gaztetxeko ez dakiz zer esaten diguea, edo zein gauztan, beti presto etxen gatxistu jotzeko, eta nola ez dugu kobratzen, oso erresa gu kontratatzea. Oso merkega. Nik uste bai dela zuen filosofin parte bat, ez da, azkenen... A ber, zesan zuen egin. Kobratu da, jotzeko. Janaren bueltan jarri ezki hori konforme. Jana pixkotekin eta bai. Ongi pasatzea. Bai, nik uste bai hori azpimarratuko nukela. Gu igual bain sartukan gaztek beste giro musika eskola girotik eta giro akademikogo batetik heldu ganak. Eta igual leitzeko txistularik hori da eman diguena, ez? Beste giro bat, beste jotzeko modu bat, harremantzeko modu bat, bai,
musika eskolak erakusten ez dizuna. Beste gauza asko eta beharrezkoak dienak bai eman dizkizu, baina nik beti esaten diot, eta askotan brometan hartzen du, baina gauza asko erakutsi dizkiteala, eta hala da, eta musikaz apartekoak bai, eta bada hori herri giroan harremantzeko modu bat, eta hori gure agertokiek karrike da, kalez kale ibiltzen ga, orduan hor jende askokin hitz egiten dozu, jende askokin batea eta bestea, eta jotzeko modu ere oso diferentea, akademikotik karrikekora, eta nik beraiei esker asko ikasi dut zentzu hortan bai. Eta kanta, pentsatzen dut repertorioan nengo dela zerbait kariño berezikin jotzen duzuena, edo gustorago jotzen duzuena, dantza egiten duzuena, o... Bueno, nik uste Leitzeko Txistularien repertorioan gehiengoa Pilar Txoklain aipatu duen Angel Alduntzin zenatik hartu da. Berak jotzen zunetik, gero belaunaldi guk belarriz gehiena ikasitakoa, eta hori da uste dut zerbait oso polite hemen pasatu dena, generazioz generazio transmititu dela Angelen eta Angeleke bere lehenagokoa ikasitako repertorio hori belarriz ikasi dena eta gaur egun oraindik mantentzen dena. Eta orduan nik uste badola Leitzen repertorio berezi bat hemengoa denare konsideratu ditekena, zenik behintzat kanpoan jotzen ez ditoten pieza asko jotzen die hemen, eta ez dakit, baditu batzuk gehiago errepikatzen dienak edo gehiotan jotzen ditunak, baina kariño berezi ez dakit. Leitzeko ingurutxoa beti jotzen gustora, nik uste. Hori esan beharreko pieza bada. Eta bestela, bakoitzek izan, bere fandango guztokona edo harinarin guztokona, baina, bai. Osongi. Eta perkusionistek, hemen perkusionistek... Ni hasi nintzen launtzatik, tamborrera berzela eta diana jotzen daula. Behin gero dantza haritan hasi nintzen, guain dela 3-4 urte, ofizial bezala. Egotik nien nite etxe eta txanda libre nola bitzen gaula. Nola lehen tolatxenetarrak eta ofizialo jotzen maizben, da giltzien da hola, gugatu du eskurkoi. Horkin seitzen gustora da. Berriz elexe, utxeneko hori dianak eta hola inipin, pasakaliak eta dianak eta. Egun pasa. Transmititzen duzuna behintzat da beti alegri, leirek esaten duenatik nik asko ikusi dut zuen behintzat harremantzeko modu hori, eta azkenen, kalera atera eta ez dakit, kalek badauk musika kalen, jaten zai hiri batea eta ikustezo gitarrista bat, ikustezo ez dakitzer, baina, musika kalen badauken eretzako pisu handi bat bezala. Igual ez dago behar bezain beste, baina nahi duten zaiztuek ataten zatela gogak ematei zuenen bezala eta baten herritiken txistulari daude eta beti da poza. Horrekin esaneko nuke azpimarratzekoa delako, iruditzen zatelako, taldea, txistulari taldea, bai, kuadrile, Leitzeko txistulari, baina azkeneako laun talde bat bihurtu gala, ez? Orduan horreke gure alde asko esan nahi do eta harremantzeko modun eta ongi pasatzeko asko launtzen dula, ez? Laun talde bat osatzea. Bai, gure askotan, ez dakit ofiziala, dantzaren emanaldi bat, edo dianak ere gutxi garaberako obligazio puntu izan da, aurrerak esaten diguren hau joko alduzu hau edo, bale. Baina gero hortatik aparte beste askotan ateratzen dira, gure kasa, esaten du, botatzen du zea da, datorren, zehozein eta baino da, bestetan bat iken dugu, eta bazkariet eta biltzen gu gure kasa biltzeko. Eta gure ingurune badie, gure launek edo kuadrileko batzu biltzen dienak, eta gero edozein etorri diteke, baina gure ere biltzen ongi pasatzea, joaz, kantatuz, eta hori kutsatzen da, klaro, ingurun ikustegatio ongi pasatzen dura, eta animatzen da, piskat. Osa, kale animatzea da gure, ez dakit, ez? Eta zutako, Jose Luis, ze egun da ezin dozona faiatu, txistu hartu eta atea barazona bai o bai? Ez dakit, nik uste lehen igual pentsatzen un gehi egun bat edo beste, baina, pixkanaka, gero eta egun gehiago faiatuko ditu. Baina adibidez guretzako oso matik izan dut beti inauterik. Hemengo inauteritako eskea, ez? Bai herrin, eta sobretodo baserritan, ez? Astelenen da astearten baserri beti izatu dugu hori. Gure aurreko txistularik ere bai, eta txistularik joan izatu die eskera baserri batzuta eta hor oso guztu izan dugu beti. Eta gero, ez dakit, pestako dianak, moteltxoa die, baina dianak izan duzuen bere
bueno, ikaragarrizko buma, ez, ginde asko biltzen zena, gau pasa egin eta bat beste, edo adibidez, ez dakit, hemen plazan espatadantzako momentu ere oso inkigarri izaten da hori txistiotzekoan hori nabaritzen da, txaloak eta ez dakit, eta bueno. Eta dantza saioa gero. Dantza saioa ere bai, eta bueno, gauza asko, baina, bueno, ez dakit. Songi. Eta, etorkizunera behidez, etorkizunera behidez, zuzenen, Ba, etorkizunen, lehen aipatu den bezala, ez, igual, nahiko nuken bestain besteko txistulari gazteek igual ez dago, baina, zorionez batzuk bai, eta oain arte egin den bezala, aurrekotatik heldu zaiun bideo hori hartu eta horrei segida ematea dagokiula iruditzen zait, eta gaina gogoz ingo duen zerbait da. Beraiengandik ikasitako guztia hori zabaltzen saitzea eta horrekin karrikek animatzen saitzea, eta beraiek seituko seitu behar duen arten edo nahi duen arten, eta gu beraien arrimoan nahituko ga, eta gero ojala, gero eta txistulari gehiago ateatzea herri hontan lehitzen edo ingurutan, eta saiatuko ga gu behintzat alde neinen honei segida ematen, eta aurrekoak erakutsitako bide luzea eukizala segitzen. Zu gaina gure arrimoan urte saile demazkitzo, broman, baitare? Bai, nire... Umetatik hasita ja. Bai, 10-12 urtekin hasiko nintzen musika eskolatik karrikerako salto hori alain izan nuen, baita ere gurasoan bultzadakin eta hola hasieran lotxa pixkoatekin, baino, bai, gero ja, eta orduzkioztik, hasi ezkioztik ja, gelditu gabe, gauze bat dela eta bestea dela, eta oso guztua, bai. Ez, txaje, politia da, ona. Bai. Bai, eta dudik ez da bai zukutzi duzuela, ez da, lehitzeko txistularik baduzue hor fuerte zamatzen zuen, ikuste herrira behide, gazterita, esango niokin gauze bat dela, ez da, dela zerbait kriston balorea daukena, ez? Herri guztietan ez da, hau. Justen duna izoain baztanen inauturitan daula, eta han ikenduena da, daude oso txistulari gutxi, orduan elkartzen die baztan guztiko demagun 5, eta banatzen die inauterita herri joateko 5. Gaur 2, beurrengoan beste 2, eta aldena, eta klaro, joden, guk hemen beti dauku, gaizki oiuta gaude, ez? Bai, hori ala da, hemen gaudenak gaude, baina oso prest daudenoik, eta deneako, lehen oso lisek esan duen bezala, deitzen duen guztietako ofiziala izan ez izan, goiz atxalde edo iluntze gau, eta bai, nik uste dela talde bat baitare hori beti oso, konpromiso handi eukiduna herriko edozein ekitaldikin, edo hori batzuk badaude urten ja fijoak dauzkeunak, eta gero bestelako eskaerak bai etortzen dienak, eta gehiago edo gutxio, igual batzutan 3 txistulari bestetan 6, bestetan 2, baina behintzat hor mantentzen saiatzen ganak, eta bai, egia da, zuk esan duzun bezala, hori ez dela gaur egun oso ohikoa, herri guztietan ez da hola, hori. Txistularik beti eukitzen lujo hori, esanen dut, eta bai, lehitzen zorionez, oandik behintzat badago. Eta mundutik badarnare bai eraman zaitu ez da, txisto jotzen kontu honek? Bai, nire kasun adibidez, jeiki korala izaten zen garaien, Pontxito eta oiten zien garaien, kantapare bat txistukin abesten zituen, eta horren konture Londresetik barrena ibiliga, eta baita Italiane bai, Roman. Eta gero dantzarikin, Katalunia alden eta hemen nazioarten bai, baina gero kanpora Txekiara joan ginen, oin dela 13 urte edola, holako zerbait, Txekiatik ibiliga, eta 2 aldiz, gero 2. txandan zu joan zinetean gaztek ez? Txekiara, edo ez Loreata, bai, Loreata, bestek. Hori da, Txekiara 2 txandatan, eta, oain badirudi badagoela beste ateraldin bat Marraketxeare bai, egia da, Marraketxen ibili ginen, hango topaketa batzutan, eta gero oain irailen aurrin badau beste ateraldi bat, Italia aldera, ez dakigu oain jiken zehaz mehatz ez fetxatan, baina oire badau.
Orduan, Eta esango zinukea dela txistoiotzek, eta bueno, txistularin hartu zinuen hori ez, txistulari batzuk ja iken zuen hori segitu izanak, ekarri zuen gauz polit bat edo... Dena, eske, karo, leheno komentatzen Politena, daki orduan. ez? Giroa alakoa dauku, eta gustora atatzen ga, pres gaude ozin gauzetako ateratzeko, eta, bueno, elkartzen ganen, helburu zein da, ongi pasatzea, eta ongi pasatuz, kalek girotu, herrie girotu, eta horrekin gelditzen naiz ni binipin. Oso jendek eskertzen dizo gainea, eta hori da, eta jenden tratoa gurekiko ere beti oso eskertu keotzen die, eta ni horrekin gelditzen naiz ez. Ongi pasatuz, lortzen duela, gutxinez, animazio pixko bai hartzea, herrin. Nik ere hori da ikasi giluna horretik, eta hortaz horrek emate dit poza, ez? Nik ok Angelekin kasik etzit ibili, ni urte batzutan, urte gutxitan berakin ibili izan du nitzek, gaztean itzela, eta holasikoa zen, hartatik ikasi gilun, zea hori. Bera baitare nola batxe txistori ofiziala zen, udaletxek esaten zioren olaio bazo edo mezatan edo gara egiten iten ziren, jo prozesiotan ere bai, korpusen prozesioa eta bat beste, jotzen zu, baina gero bera plazatik aparte, zer batxe pestak ziren edo zeik gauzelare, txistokin ongi pasatzea ateratzen zen eta giroa jartzen zuen. Hori ikasi ginen berakin, eta gu gero hortan zeitu ginen eskubik eta beste, gero besteke bildu garen, eta hori lehireketek ginen do, ez? Osea, jende gaztea ere horta inkorporatu eta gustora. Eta ongi pasatzen dugu, eta, bueno, hori, giro hori, ez? Eta horrekin baten, errepertorio edo, hori kanta batzuk, eta ez dakit zer, eta, bromatako giro hori, eta, nik uste hori dela gehiena. Bukatzeko esan nahi duzuen zerbait badagoela matematek? Petxo, nik gauz bat esan dut. Gaur bertan, gu hemen lau etorri ga, baina gaur bertan, ilunabarrez azpitan, korralekoakin, leheno komentatu da Pilartxo, korralekoan kendazuela pieza batzuk, zeakien Nafarroko Orkestra Sinfonikoa ez. Iruñeko Orfeoiakin. Egin behar den emanaldi batekin jotzeko txistulari izan ziguen. Eta hemen lehire joaren da, baino beste 3 o 4 txistulari hori dikio. Beste 3. Beste eta hori da, beste lau nola batiko talde hortatik, beste 4 txistulari gehiago joaren die saio hortara, ez? Osake, badago segide eta nik uste horrek asko pozten hau. Nik ustea, leheno estetzun lehire gure arritmoan ibiltzen zela, eta pixkanaka guk bereien arritmora moldatuko ga, hori beste dozen herri eto lau biltzen dien, segitzeko zea honekin, ez giro eto zea honekin. Nik baitare izan duzien urte batzuk, gure kezka azaltzen ginunez, ez dau inorre atzetik, hemen gu goragoaz adinen eta txistulari gazteik ez dau, eta kezka puntu bet euki ginun, baino leire hasi zenen eta leiren ondoren eta ingurune beste batzuk badaudela ikusiz, ni ikaragarri pozik eta oso lasai gelditzen naiz. Badau alako segide. Nik beste posizio batetik, baina lehen esan duten bezala oso pozgarria izan duela beraien gandik ikasitako guztie, eta lehen ez da izenek aipatu duen, baina badauzkea olako kantu, naiz ez izan txistukin jotzeko kantu, baina baita ere kantatzeko kantuk eta letra asko eta kontakizun asko, pasadizo asko kontatzen dizkizuenak eta transmititzen dizkizuenak. Eta hor badaukeare bai, olako ondare bat, ondare inmaterial bat, baina hori oso naturala dena, oso kalekoa, eta hori dena, nahi behintzat personalgi asko, olako gauzek asko gustatzen zaizkit, eta hori jaso izana, iruditzen zait hemen bakarrik jaso nezakela hori, edo hori beste inon, ez dakit non ikasial izango nuken, orduan zentzu hortan bai jaso duna oso aberatxe iruditzen zait, eta lehen aipatu duten bezala saiatuko ga lehenainen mantentzen eta etorkizun bat ematen horreri. Oso ongi, eskerrik asko. Zuri. Zerregatik, zuri.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.